Beste diseinu ariketa bat. Zirkuitotxo simple daukagu, transistore batekin eta resistentziatxo batekin, transistorearen datuak ematen dizkigute, eta esaten digute, drainatzailearen tensioa 0,1 voltio izateko diseinatu erresistentzia hau. Nik bete esan dizut ariketa hauetan, edo aurreko ariketetan esan dizut, gaienetan hau asetuta egon behar dela, eta asetasun ekuazioekin aritu behar garela lanean. Baina begiratzazue, G muturra dago konektatuta elikadura maksimora, eta VD oso txikia. Beraz, hemen ja, datu hauekin ikusi dezakegu, hau, bajuegia dela, eta asetutaz dela egon behar. Konfirmatuko dugu, ia, asetuta egoteko, VDS, kasu honetan ezaguna dela, izan da, VGS baino altuagoa, VGS ken VTH baino altuagoa. Eta datu guztiak ematen dizkigute. VDS izango zen 0,1 voltio, da altuagoa VGS, VG 5 voltio, ken 0, ken VTH voltio bat. Hau betetzen da, ez da betetzen, beraz, ez dago asetuta. Asetuta, ez dago. Egon behar da, triodo. Tensio altua da, VTH baino altuago da, beraz, moztuta ez dago, beraz, triodo ez, gune ohmikoan markatu. Garai baten triodo esaten zitzaion, gune ohmikoa. Ohmikoa, eta ja, konfirmatu ezakegu, hortxe dagola. Beraz, ohmikoan baldin badago, jarri ezagun bere dua, hemen 5 voltio. Askotan ez dut jarri, ez delako behar, baina kasu honetan bai, RD diseinatzea eskatzen digute, hemen RDS bat izan behar dugu, zeren transistora gune ohmikoan egon behar da, D eta S artean, aurlaxe, eta G muturra, hau konektatuta 5 voltio da. Hemen 5 voltio jarriko dut. Horlaxe, hoxe izango zen zirkuitu, hau irekita dago, eta orduen zer egin dezakegu hemen. Kalkulatu ezagun RDS, gune ohmikoaren formula nagusia hauxe da. RDS da hurbilketa bezala, K, parametroa ematen digutela, bider VGS, zirkuitu honetan ezaguna dela, ken VTH ere ematen digutela, beraz, kalkulatu dezakegu zuzenean, bat zati K, miliamper bat, zati voltio berbi bider VGS, G, bost, S0, beraz, bost, ken VTH voltio bat. Eta hau, ateratzen da, 250 ohmio. Ados, erresistentzia hau kalkulatu dugu. Eta esaten digute, diseinatzeko hau dena, hemen, diseinatzeko RD, hemen izateko 0,1 voltio. Bale, pues hemen tensio zatitzaile badaukagu. Beraz, tensio zatitzailearen formula aplikatzen badugu, RD kalkulatu dezakegu, ia. Tensio zatitzailearen formula da, irterako tensio hau, 0,1 da, elikaduraren tensioa, bost, bider, azpiko erresistentzia, RDS, jarri dut, 250, zati, erresistentzia totala, 250, gehi, RD. Eta hemen dibakatzen baldin badegu RD, ateratzen da, 12,5 kilo ohmio. Bi hori txukunago, 12,5 kilo ohmio, edo da, 12.500 ohmio. Eta erresistentzia jarri beharko dugu transistore honekin, egoera honetan, intensitate hau, edo tensio hau izateko. Eta intensitatea kalkulatu dezakegu, hemen ez digute esaten, baina intensitatea ID izango zala, kalkulatu dezakegu horrelaxe. 5 voltio zati bi resistentzia horiek serien kalkulatu ditugunak, 250 gehi 12.500. Hau totala. Itxen, hau totala, ez, 250. Eta totala izango zen, itxen, emaitza gaizki jarri dut, 250. Hau izango zen, intensitatea zuendako duzten dudala kalkulatzea, eta emaitza hau da 12,25 kilo ohmio. Ados.